Baina oraindik presente dugu. 7 largos años han transcurrido ya, desde que un 13 de marzo como el día de hoy, la sinrazón y la locura nos dejara sin nuestro querido vecino Ángel. Y hoy aquí seguimos los vecinos del barrio junto a sus familias recordando a Ángel y Conchi, denunciando todo lo ocurrido y homenajeando su memoria y la dignidad de sus familias. Urtero bezala, ezin dugu gure auzokide maitea gogora ekarri lehenik egun horietan gertatutako guztian kokatu gabe. Angelen erailketaren baino 2 egun lehenago, martxoaren 11an, Madrilgo atentatuak izan ziren. Egun horietan, hedabide gehienetan manipulazioa nagusitu zen. Euskal Herria eta bertsio ofiziala onartzen ez zuen oro, kritika eta eraso guztien erdian kokatuz. En medio de todo esto, aquel trágico sábado asesinaron mientras trabajaba en su tienda a nuestro querido vecino y panadero del barrio. Asesinato llevado a cabo por el policía nacional Valeriano de la Peña junto con su hijo Miguel José e impulsados por la madre y mujer de ambos, María Pilar Rubio. No fue ninguna casualidad, tampoco una riña entre vecinos como muchos lo trataron de vender. Fue un crimen con clara motivación política. Ja 7 urte iristen ez den justiziaren aiduru. Ezinezkoa da Angelen erailketaren ondoren egun horietan auzoan gertatu zena ahaztea. Poliziaren jarrera oldarkorra tanatorioan. Erabateko polizia okupazioa, korrikaldiak, kargak, porrazo eta pelotazoak kaleetan barrena, identifikazioak eta abar luze bat. Baina ezin ahaztu dezakegu Donibaneko auzokideen erantzun izugarria. Auzoa indarrez erantzun zuen, ez zen kikildu eta kalera atera zen hemen orain 7 urte gertatutako basakeria salatzeko. Egun horietan Hernanin gertatutakoa ere ezin dugu ahaztu. Martxoaren 14an Angelen erailketa salatzeko buruturiko manifestazioan zehazki. Kontxi, zu ere gogoan zaitugu. Gertatu zena izkutatzea, gobernuaren helburu, biak iak libre ditugu, ez kezka eta ez apuru, bitartean preso etxetik urrun, 800 gutar inguru, zuta zaztea nahi dute baina, Angel gogoan zaitugu. La muerte de Ángel y un día después la de Conchi no fueron casualidad, ni fortuitas, ni riñas entre vecinos. La raíz de estos dos acontecimientos, junto con otros que hemos sufrido y seguimos sufriendo, es la existencia de un conflicto político sin resolver. Un conflicto que muchos intentan distorsionar. Un conflicto en el que las víctimas de una parte son ninguneadas y apartadas desde la mayoría de los ámbitos. Un conflicto en el cual intentan hacernos ver el sufrimiento de una de las partes tan solo. Y nuestro sufrimiento, nada de nada. Azkeneko hilabetetan, Ezker Abertzaleko oinarri sozialak hartutako erabakian oinarrituta, gatazka politiko honen irtenbide baketsu eta demokratiko baten bidean goazen honetan, estatuak betiko moduan erantzuten jarraitzen du. Angel Berroetaren erailketa Donibaneko auzoak jasan duen erasorik larriena da, baina ez da kasu bakarra. Azkenengo urte hauetan errepresio modu ezberdin askotan isladatu da. 40 auzokideetatik gora atxilotuak, horietatik 20 bat tortura edo tratu txarrak salatu dituztenak. 11 izan dira ere auzoak jasan izan dituen traba eta debekuak, jaiak edota edozein ekitaldi herrikoien kontrakoak. Milaka euro isunetan adierazpen askatasuna libreki adierazteagatik. 11 dira euskaltegiak pairatutako eraso faxistak. Hamarnaka zauritu mobilizazioetan, auzoko gazteen kontrako mehatxu eta jarraipenak, eta nola ez, ezin aipatu gabe utzi urtero omenaldi honen prestaketan laguntzen egon diren Egoi eta Garazi. 2010eko urte bukaeran Euskal Gazteriaren kontrako bi sarekadetan atxilotuak eraman zituztela. Bi lagun hauek auzoarekin konprometituak eta gatazkari konponbide baketsu eta demokratiko bat ematearen aldeko dinamiketan ziharduten gure auzotik bahitu zituztenean. ¿Hasta cuándo seguirán negando la existencia de un conflicto político en Euskal Herria? Y en vez de buscar soluciones a ello, seguirán usando la represión y la justicia a la española para intentar acallar a la sociedad? Y decimos justicia a la española, sí, porque todos estos últimos años hemos visto claramente que, por desgracia, en este país la justicia no es igual para todas. No usan la misma vara de medir para todos, y de ello tenemos un montón de ejemplos. Aurreko urtean esan genuen bezala, Angelen hiltzaileak, bai Valerianok baita bere semeak ere, 2009ko abendutik lehena eta 2007ko martxotik bigarrena espetxetik ateratzeko baimenetaz gozatzen dute. 15 eta 20 urtetako espetxe zigorrak izan arren, 7 urte besterik ez direnean pasa, kalean ikus ditzakegu. Aurreko urtean ez bezala, aurten hori ziurtatzen duten agiriak ditugu eta hauekin batera horren lotsagarria izan zen bien indultoen eskaerenak ere. Ez dute lotsarik. Legediak eskatzen dituen minimoak ez beteta ere, horrelako eskaera bat egiten saiatzeagatik. Geure haserrea plazaratu genuen aurreko urtean epaileak indulto eskaerak tramitera onartu izanagatik. Eta horretan mantentzen gara, ezin dugu onartu horrelakorik. Familiari errespetu falta irudi izugarria bada. Zuta zaftea nahi dute baina, angel gogoan zaitugu. Llevamos 7 años acudiendo a este lugar donde fue asesinado Ángel por un policía nacional sin escrúpulos y su hijo. Acudís para rendirle un homenaje y que su muerte no caiga en saco roto. Parece que el tiempo debiera apaciguar ese dolor que llevamos muy adentro, pero no es así. Cada vez duele más. Gracias a que contamos con vuestro apoyo, los jóvenes con vuestra fuerza, los mayores con vuestra experiencia y todos los que no podéis estar presentes con vuestro corazón y ánimo. A estos asesinos les ha salido muy barato arrebatarnos a nuestra aita, ya que gozan de toda clase de privilegios, vacaciones, salidas al médico, etcétera, etcétera. Y en septiembre, por ley, el hijo pasa a tercer grado. En una palabra, vivir sin trabajar y cobrando un sueldo. Y menos mal que de momento les han denegado los 2 indultos solicitados, que se necesita tener poca vergüenza para pedir la libertad. ¿Por qué no tienen que cumplir la condena entera? ¿Les prohibirán residir en Iruña? ¿Tendrán orden de alejamiento? Y aquí entra nuestro miedo. ¿Qué harán cuando salgan libres? Porque ni se han arrepentido ni han hecho nada de lo que les obliga la ley. Eso sí, Ángel, todos tienen una losa encima de su cuerpo, ya que no pueden ver ni tu fotografía en las calles. Por eso os agradecemos de todo corazón el apoyo, el cariño y la solidaridad que recibimos a diario. A ti, Conchi, que por ser solidaria también te costó la vida y tu familia ha tenido que seguir adelante sin tu cariño, hoy te doy nuestra más sincera enhorabuena por esa nieta que vas a tener y que esperamos tenga el corazón tan grande como lo tuviste tú. Así como en 2 fatídicos días nos unió a 2 familias para tratar de seguir adelante, que esta chiquitica nos una más para darnos alegría. Os voy a leer a alguno de los párrafos de los amigos que hoy no pueden estar aquí. Nos llegan al alma y nos sentimos orgullosos de ser como son. El día del asesinato de Ángel dejó de estar físicamente en nosotros, pero en ese momento pasó a ser parte de nuestro interior, porque desde entonces sigue ofreciéndonos su mejor sonrisa. Aquel día Una estrella iluminó las noches oscuras y siento que escucho todo el sentir de mi tierra. Siento no poder estar con vosotros en un día tan especial como este, el día que asesinaron a Ángel. Siento no poder compartir ese dolor que hoy se hace más punzante y siento no poder contaros a vosotros y a Ángel, siento no poder cantar a esa dignidad que os hace invencibles, porque si tuviera que elegir una palabra para definir a vuestra familia, esa sería dignidad. Gracias por todo el valor que habéis demostrado y que nos ha servido de ejemplo. Gracias por esa sonrisa que no han conseguido arrebataros. Un año más llegan estas fechas tan tristes y duras para todos, y sobre todo para vosotros. Espero que estos días pasen lo más rápido posible y sintiendo el apoyo y el cariño de toda la gente. Mucho ánimo, y ya sabéis que Ángel está para siempre en nuestros corazones, y la rabia también. Este es el segundo año que te escribo por estas fechas, para recordar a Ángel, y mostrándote todo nuestro apoyo, a ti y toda la familia. Seguir como hasta ahora, con la cabeza bien alta y la dignidad por bandera. La sonrisa de Ángel nunca se nos borrará de nuestro corazón. Como veis, todos hablan de dignidad, pero esa dignidad no la tenemos solo nosotros, sino toda esta tierra tan querida para todos. Ángel, Kontxi, gogoan zaitugu.